Kas, non? Zaude. Ni hemen. Lapurdin. Bueno, azteko momentu honenak. Bueno, zehose berria da. Nola berria? Asterokoa? Orain lasaiago. Orain lasaiago, orain gustora. Eta pozik. Horixe, berria ere ez da atalau. Asteak daramatzagu Antxonen txantxe berdinak entzuten. Aurrezkuntza amaituta ja. Ez, 3. maila. Bueno, zuena bai. Hori bai. Naizu jarrasta bat? Txikitan ez zinen ainastuna. Bai, motel! Bai. Antxon, ez azerretu. Denok dakigu miluzeko aurkezlek beste gaitasun handiak dituztela. Zenbat, segundoko. Egiten du zaldiazek. Ikusten? Ajein, amin. Bai? Ein, ajein. Vale? Aste amaieran, momenturik onenak. Ajein, sartuko ote den. Susmoa daukagu. Eskerra, Antxon. Hemen dago. Baina ez ditugu bakarrik akatsak erakutsiko, ezta? Bai. Paris. Eta? Hitler. Ez, orain serio. Emintziotan bereziki onak dira gure lehiakideak. Ontza. Oze ona. Aerobik. Flexio. Oiarra. Erregea. Listo? Bai, nik uste dut honekin argi geratu dela, ezta? Txiripaz. Ez esan hori, mesedez. Bueno, kostaz daite. Ai. Eta honekin bukatzen dira, asteko momentu honenak. Epa!